aldaketa aizea dabil. Iritarrak behin eta berriz aldaketa sakona eskatzen ari dira. Aldaketa irian zein udalean. Eskuinak auzoetako egoera sozial larriari bizkarra ematen jarraitzen du. UPNek iritarrek pairatzen duten egoera sozioekonomiko larriaren aurrean entzungor jarraitzen du. Zalantzarik gabe, UPN Iruñaren etorkizunerako oztopo besterik ez da. Iruñaren etorkizuna dago jokoan. Iruñeko hiritarron etorkizuna. Bestalde, Iruña hiri anitza da eta Iruindarrak anitzak gara ere. Hiri honen ezaugarrietako bat da eta dudari gabe hiria eta hiritarrak aberasten dituen elementua. Horregatik, argi dugu anistasun hori kontuan hartzen ez duen alternatibarik ezin dela egon. Hirugarrenik beharrezkoa den hiritarren parte hartzea, anistasunaren aitorpenak eta aura bultzatzeak alternativa hiritarraren hirugarren ezaugarrira garamatza. Elkarlana. Udal taldeen arteko elkarlana. Herri mugimenduen eta kolektiboen arteko elkarlana. Hiritarren arteko elkarlana. Alternativa udalean, indar aurrerakoien arteko elkarlanaren eskutik etorriko da. Eta alternativa soziala, elkarte eta sektore ezberdinen arteko elkarlanaren ondorio izango da. Horiek dira alternativa iritarraren hiru ezaugarri nagusiak. Parte hartzea, anistasuna eta elkarlana. Iruñerako alternativak parte hartzailea eta inklusiboa behar du izan edo bestela ez da alternativa izanen. Iruñeak ezkerreko politika berriak behar ditu. Zerbitzu sozialak indartu beharra dago. Jarduera ekonomikoa reaktibatu behar da, eredu ekonomiko solidario eta urbila bultzatuz. Inbertsioen nukleo nagusia, iritarrengan eta auzoetan konzentratu behar da. Iriko zonalde ezberdinen arteko desorekari aurre egiteko, auzo kaltuenetan enfasi berezia jarriz kolektibo kaltetuenak laguntzeko esfortzua biderkatu eta babes publiko eraginkorra indartu beharra dago. Hala nola emakumeak, gazteak, pentsionistak, migranteak, guraso bakarreko familiak, justizia soziala erdiesteko udalak eragile aktiboa behar du izan. EH Bilduk justizia sozialarekin eta ezkerreko politika parte hartzaileekin hartzen duen konpromisoa eskubide pertsonalekin, sozialekin, laboralekin, politikoekin eta demokratikoekin konpromisoa da. Eta niztasuna iruñeko realitate eta izaera ezberdinekiko errespetuan islatu behar da. Berdintasuna eta adierazpen askatasuna oinarri hartuta. Existitzen diren iruña guztiek eskubide eta askatasunetan parekoak izan behar dute. Beraz, justizia soziala, normalizazioa eta kultur, aniztasunarekiko errespetua, Horiek dira alternatiba eritarrak jasotzen dituen aldaketarako hiru ardatz nagusiak. Eztabaidatzeko, eraikitzeko eta batzeko hiru elementu. Hasieran esan dugun moduan, Iruinean aldaketa haizea dabil. Momentua da gaurtik hasita aldaketarako haize fresku hori sartzeko leioak zabalditzagun. Iruineko bizilagunon artean eztabaidatu eta eraikaitziko garaia heldu da data hori hemen da. Eta irundarrak dira, data hau egutegian jarri dugunak. EH Bildu dagoeneko lanean ari da, aldaketarako alternatiba hori gaurtik bertatik eraikitzen hasteko. Eta alternatiba hori ezberdinon artean eraiki behar dugu. Horixe da gure kompromisoa. Eta aldaketarako alternatiba horrek alternatiba iritarra du izena.